zeztuko dute. Urretxu jai eta jakingo duzu euskalduna naizela. Txikitatik izan du musikatik interes handia. Nire osagarrekin zereniera ikastea joatea pixka eta aspergarria izan zen. Bi urte ere Gasteizera joan nintzen, eta azkenik Madridera. Nire familiak ni apaiz ikusten induten, bazuten jai ederra. Urte hartan hasi zen lehen karlistada. Jendeak eratik iaz egin eta ni bertara Carlosen alde borrokatzera. Zorte txarra izan nuen eta zaurita izan nintzen gutuan. Orduan bidaiatzagatikan eman zidan. Europati bidaiatu ondoren, 1853an itzuli nintzenean, Gernikako Arbola abestia konposatu nuen. Oraindik euskal abesti ederrena. Tolosako taberna batean abesten nengoela, Maria Angela nire mazea izango zena ezagutu nuen. 1859an Angela eta biok Argentinara aldera egin genuen, eta handik Uruguayra eta 8 ume izan genituen. Lan aska eduki nituen, kafetei baten jabere izan nintzen. 1878an Espainiara itzuli nintzen, nire familiaan utzita. Eta orain hemenago nire herrikide guztientzat abesten. Besterik gabe ikuskizun honekin uzten zaituztez. Agur, agur jende honak, batxar oso eseriak, beste baten gozatzeko, esperantzak ekarriak. Orain entzungo duzue, zizen iparagide, pastorala merezi duen, berak beste ez da inorren. Idiazabalen jaioa izan, gero handik Urretxura joan, gero Bitorin ikasi, handik bidea Madrilera. Gazte gudari, erbesteratua hainbatetan, Amerikaldean hartzain, gitarra beti eskuetan. Gero nahi itzuli zen, kantu egile benetan, hainbat lekutan saiatu, irten zen ondo denetan. Abeslari ona izan zen, herri minez etxeratu, otzailea gaixotuta, eta beti kolo hartu. Bertsolari ona izan zen, bertsolari onik bada, entzuteko atsegina, euskaldunok maitatua da. Orain festa egin dezagun, hainbat dantza eta kantu, Iparragirre bardoak, horren beste merezi du.